you believe in life after love? Izan ere, Txerrek Oscar saria jaso zuen 1987an Moonstruck filmarengatik. Belief diskoarekin Grammya lortu zen 2000. urtean, eta 2003an telebistako Emmya lortu zen berari buruzko dokumental bati esker. Beraz, arte eszenikoen Tony saria behar du igota lortzeko, eta oraindik ez du lortu. Eta Kate Winsletek aldiz, Mildred Place telesailari esker lortu zuen Emmya, The Reader pelikularengatik Oskarra eta aurrentzako ipuin baten narrazioarengatik Grammya. Toniak ies egin dio oraingoz. Baina ez dira ez Cher eta ez Winslet izan egota lortu dutenak aste hontako Tony sari banaketen ostean. Sentitzen dugu, baina ez dugu asmatu. Ba ez. Jennifer Hudson izan da igotaren ohorea jaso duen azkena. Maximum security. Is that you? Is that you? Is that you? Do we stay home all the time? Cause you want me to yourself. Is that you? Is that you? Is that you? Or am I locked away? Out of fear that I find someone else. Is that you? Is that you? Well, I don't like. A Strange Loop izeneko musikalean egindako lanarengatik eskuratu du Tonya duela ordu batzuk eta Oscar, Grammy eta Emmy sariak dagoeneko bazituenez ego testatusa lortu du. Zorionak, Jennifer! 2008an esan zuen, txakur bat adoptatu eta Oscar izena jarri ziola eta handi gutxira Oscar saria lortu zuela. Estrategia errepikatu omen zuen Grammyarekin, beste txakur bati izen hori jarri eta saria jaso baitzuen. Ez dakigu hori egin duen Emmy eta Tonyarekin, baina ni estrategiaren oso zalea naiz. Bueno, zer, ekarriko dugu Ricardo Arregi izeneko txakur bat? Oi, irratsaio honenaren saria lortuko badigu aurrera, Ta bihurtu zen egia, bete zen profezia, bestearen zazaria, nengoen ezango lazea dena, ta joango naiz aurrena, minarekin egin, ez ikusiarena, eta berriz egin min, nada horren mingarri behar. Uste duzu, Eider Rodriguezek bat izeneko txakur bat duela? Akaso onda 11 dalmata dauzka. Eider Rodriguezek ez du estrategiarik behar sariek irabazteko eta are gutxiago eraikuntzarako materiala bezalako liburu batekin. 111 Akademiak Eider Rodriguezi eman dio 2021ko 111 Akademiaren saria. Rodriguezen lanak Itxaro Bordaren euri zitalari esker eleberria izan du lehiakide azken bueltan, baina gaieldu egin da. Gaur gurean izango ditugu Eider Rodriguez bera eta Amaia Goikoetxe Orbegozo Akademiako koordinatzailea. Alako kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi, kotxe gorrikoak ikusi du kaleak gurutzatzen, bihotzak salto egin dio. Liburuak ondo islatzen ditu aita eta alaba baten harreman hotza, alkoholismoa, ausentzia, isiltasun eta intimitate arazoak, hunkigarria eta gogorra benetan, zauriak sendatzeko modukoa. Zauri emozionalak izango ditugu izpidein justu Dona Pellaniz Nietorekin, gure emozioen terapeutak horrelako zauriek zein eragin duten azalduko digu. Instagramen inkesta txiki bat jarri dugu eta beraz badakizue, erantzun gero Donarekin emaitzetaz hitz egiteko. Zaitut berria, libre zure egia. Eta Juan Ignacio Artxoaga beti bezala hautsa garotzera dator. Utzi alde batera euskaldun jendea dioen abestiarekin hasteko eskatu dugu, ea zer kontatzen digun. Arlo sozialean non da garrantzitsu euskaraz hitz egitea, hortik abiatu eta ilunak argituko dizkigu. Hala ere, ilu gutxi egun hauetan, zen olako beroa. Euskal Herriko barnealdeko hainbat lekutan, maksimoak 35 gradu ingurukoak edo altuagoak izango dira. Urtu egingo gara. Gaurko kafea badaz bada, eskoziarra. Ekainak 14 ditu gaur eta asteartea da ongitorri eskoziar guztiei, bigarren kafera naiz irratian zarete, arratsaldean.
Zuekin jaun Andreok Julen Goikoetxea Orbegozo. Arratsaldeon. Bera ere gozo astelena gaindituta. Goiuri ezei zarande, arratsaldeon. Arratxaldeon. Izketan ari zaizuen honek ere gainditu behar duko gaurko kaixo eta bera sondo dena. Esan barruan izketan ari zaizuen honek ere gainditu duela astelena, baina ez dakitze esateko moduan oten nagoen. Gaur bigarren kafeak 220 du, arratsaldeak 4 eta 9 minutu izango ditu, 9 segundu barru, gaur ekainak 14 ditugu, gaur hemen 3 gara, baina laizter 4 ere izango gara, eta zuegin urrengo 2 orduak igarotzeko. Prest, bagatoz, naiz irratian zarete bigarren kafean, ongi etorri guztioi, astelen usaineko aste arte hontara. Gaurko saioa galdera luze batetik hasiko dugun, baina gaurko giroak eta ez temperatura, baina ekaitzak eraman gaitu azaro girora ez da. Eta batu zaigu intzaunan nueren azaroan kantu honekin, gaurko saioa abiatzea bazela, bide bat, galderarik egin gabe. Maite duten tartean murgildu behar dugu azaroan kantu honekin, eta Julen Goikoetxea Orbegozo esango diguzu zer maite duzun. Nahiago nuke azaroan mageunde. Hori da, nire gaurko maite dut. Bai, nahiago nuke azaroan mageundez, nire gaurkoa maite dut eza dela argi utziko dut, zenik beroa baraikoa gaizki eramaten duen horietakoa naiz, eta bereziki udako lehendabiziko bero hauek, uda edo udaberri bukaeraldeko lehendabiziko bero hauek, erabat trapuzarroa bezala usten haute, erabat kolpatuta usten haute, eta egun bateko kontua izaten denean hainbestean, baina gero gau ez ondo ez deskantxatze hori, eta hori nahikoa gaizki eramaten du, nahikoa baldatuta usten dik gorputza beroak, eta azaroa aipatu duzunez, hori xesango du, nahi egonuke azaroa magionde. Gero ohitu egiten zara? Lehenengoa izaten daukarren? Ala behar, ez. Nik uste uztail erditik aurrera ja ohitu egiten naizela, eta psikologiko kire badaki dela ez dagoela besterik, eta ohitzea komeni dela, bestela udara luz egiten da. Gaurko nire maite duta alako akzio poetiko txiki bada, lagun batek goizean aipatu dit, Donostian zegoela taberna batean, eta entzun zuela tabernari ondo zegoela, eta baina zoragarri. Eta esan dit, olako esalditxo bat, ez dute exageratu nahi, enuke pasa nahi, baina uste dut, taberna hau, badela ilusioen mundu hontan dagoen egiaren azken gotorlekua. Toma. Wow. Eta zurito bakarra zera man, ez pentsa.
Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Nik daukat maite dut bat eta maite dut eza. Vale. Biak. Bia jarraian dijoaz? Bai. Bole. Maite duta da aurre iritziak desagertzea. Bueno, gauza da. Zuk pertsona batekiko aurre iritzi bat duzunean eta bizitzak aukera ematen dizunean aurre iritzi hori eraisteko. Hori maite dut. Ze batzuetan gertatzen da. Eta maite dut eza da batzuetan ez dakitez, mugikorra hartu eta WhatsAppean begiratu nahi dut argazki hau eta gogoan dut bidali niola ez dakiz zeini eta orduan txatean begiratuko dut eta orduan argazki bila zaudela aprobetxatzen duzu irakurtzeko, ez? Duela urtebeteko konbertsazioa horrelako zerbait. Eta ez dut maite ikusten duzunean pertsona hori ez dela ja existitzen. Hau da, pertsona hori existitzen da, baina horrelako gauzak idazten zizkizun pertsona ja ez da existitzen. Eta hori agian horretaz konturatzeko agian hori egin berduzu, ez? Ariketa hori egin berduzu, ez? Irakurtzea eta aurreko konbertsazioak ikustea eta konturatzen zenean, pertsona hau ez da existitzen ja, edo nerekiko ez da existitzen, ze tristura. Eta hori da maite duteza. Gorkak bere maite duta ere bidali digu eta horrelaxe dio. Niri gaurko maite duta da, maite dut irratiko entzuleak, maite ditut irratiko entzuleak. Gaur lankide batek esan dit, doinutatik haratago entzun duela eta hori poza eman didana. Segura irratia, naiz irratia eta un irratia, denak zareten ere bizitzako parte. Ze polita, Gorka? Oso polita. Zera zaitut berria egan zaude herrian zure pareko beste zer ez da libre zure egia. Gorka Sant Estebanen maite duta entzun da, oraindik beste bat ere entzun behar dugu, estudioara iritsi da aspaldiko partez, Dona Pellaniz Nieto, arratsaldeon, Dona. Arratsaldeon. Ze mozabiltza. Oso gustora egia esan. Bai, pozik, ondo. Pozik, bai, oso pozik. Ondo. Bai. Eta zein da zure maite duta presatuko zenuen, ez da pentsatuko zenuen? Egia esan ez, baina esartu nahi zonea eta etorri zait. Eta uste, zure maite dutarekin Goiuri harremana duela, ze asko maite dut, niri gertatzen zait batzutan ezagutzen dutela jendea, eta bueno, pues, jende batzukin asko konektatzen dut, eta feeling oso polita dakagu, eta beste batzukin ez. Eta gertatu izan zait nire bizitzan, feeling hori, polit hori ez dudan jendearekin askotan kostatu egiten zaidala behaien gauza politak ikustea. Ez, adibidez, zatarrak baldin badira hitz egiten, igual kostatzen zait ikustea, gero detailetxoak egiten dituztela bestera batera, ez? Eta asko maite dut hori ematen denean. Hau da, norbait zeina dakazun feeling gutxi edo ez duzu konektatzen lehenengoan edo gaizaren edo gai garen ikusteko bere alde politak ere bai. Ze denok ditugu, hori uste dut nik. Azken ordu
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aurreratu dizuegu, Dona Pellaniz Nietorekin zauri emozionalen inguruan aritu behar genuela, bota dizuegu, galderatxo bat hor gure Instagram profilean. Ikusi dugu gorriz dakarrela imprimatuta bere gidoitxoa Dona Pellaniz Nietok, ez dakite honek emozioak eta koloreak lotzeko joeratik duen, edo paper hori aprobetxatu hartzen nuen? Aprobetxatu hartzen. Uste du zauri emozionaletaz hitz egiteko lehenengo gauza zauri emozionalak zer diren kokatzea dela, ezta? Hori da, bai, importantea da definitzea gauzak hortaz hitz egiteko. Neri asko gustatzen zait zauri emozionaletaz hitz egiten dudanean askotan agertzen dira bai nire bizitzan lanagatik eta bar. Konparatzea nolabait zauri emozionalak zauri fisikoekin bezala, ze azkenean zauriak dira eta zauriek badute funtzionatzeko era bat, ez? Eta zauri fisikoak bezala, zauri emozionalak ere minarekin lotura dute, eta, minaz ja hitz egin dugu hemen, eta gustatzen ez zaigun zerbait da. Eta, hor dijoa dena, ez? Azkenean, zauri emozionalak dira min handiko esperientzia biziak, normalean haurtzaroan sortzen direnak, edo esperientzia goiztiarrak izaten dira, ez? Eta hauek ez dakate patroi fijo bat, baino bai nolabait haurtzaro horretan edo esperientzia goiztiar horietan sortzen diren zauri hoiek, mina handiko esperientzia hoiek, uzten diguten nolabaiteko arrastoa, ez? Gure barruan edo nolabaiteko aztarna bat. Hauek ez baitugu zaintzen ez baitugu harreta jartzen, azkenean hoiek nolabait gure bizitza heldua gitatu dezakete edo kondenatu edo mugatu dezakete nolabait, ez? Orduan, bai badira zerbait garrantzitsua, denok ditugu gure era batera edo bestera, sakonagoak, ez sakonagoak, baina bai, hor daude, eta askotan fijatzen baldin badea gea, edo baldin badakigu pixkat identifikatzen, ikuste ditugu, edo ikusten dugu bizitzan bagerala nolabaiteko helduak haur zauritu batekin barruan, ez? Eta ze behar dakagun zauri horiek zaintzeko. Azkenean zuk egiten badezu odola buruan, hankan edo zauri potolo bat egiten baldin badezu, importantea da hori zaintzea, infektatzen delako, desangratu egiten zarelako, edo engranatu daitekelako, ez? Zauri emozionarekin berdina da. Eta nola ikusetzakegu hori helduengan, ez? Askotan da, baina hori nolako eragina du helduengan, ez? Askotan ditugunean haserre bortitzak edo jarreretan ikusezakegu, bai bizipen emozionalean, evidentemente, baina ez baldin badakigu horrekin konektatzen, edo hori ikusten batzutan, barrutik eramaten da, ez? Igual irribarre bat dakagu kanpoan, baina barrutik gaude oso mugituak, gaude eskatuak edo mindutak, eta askotan ez dugu hori adierazten, baina gai baldin badagea horrekin konektatzen, hor importantea da hori zaintzea. Eta bestetik, ditugunean, isolamendu bizira joateko joera emozionalki, irekitzeko ezintasuna baldin badegu, edo mesfidantza handia baldin badegu, konpromezurako zailtasuna handiak, merezimendu ezaren sentsazio hori, askotan horiek lotura dute zauriekin. Gero, aipatuko ditut Lisa Bourdieu, ez da Bourdieu, baina ez dakit nola esaten den, Bourdieu idazten da. Ez dakit nola esango den kanadinezea da. Bourdieu. Bueno, Liz Bourdieu. Nik izageti dirikiriego jurizuk esan duzu. Bourdieu esan dut. Bourdieu, venga, vale. Liz Bourdieu, aipatzeitu bost zauri emozional ditugula, gero aipatuko ditugula pixkat batzutan laguntzen durako, ez? Esaten, igual horrekin identifikatuta sentitzen naiz, edo konektatzen dut horrekin. Eta hauek esan bezala sortzen dira gure esperientzia goiztiarretan, haurtzaroan, erabezaroan eta bar, eta bi era nagusi daude, ez dago patroi fijo bat, baina bi era nagusi daude, edo bizitzen dugu emozionalki oso bizia den zerbait, heriotza bat, maltratu batzuk, abuso bat, separazio bortitz bat,
ez dakit, akzidente bat, horrelakoak bizitzen baldin baditugu, oso biziak direnak, eta edo izan daiteke esperientzia txiki, baino errepikakorrak eta denboran iraunkorrak direnak, badibez, gure amak egunero esaten baldin badigu, zen arratsazaren, ba ez da bizia, baina egunero da, eta horrek egiten du, tantak bezala, klak, azkenean, zauritxo bat sortzen du, edo zauritxo edo super zauri bat sort dezake horrez. Eta kurioso da, baina beti dakate lotura guretzako garrantzitsuak diren, emozionalki garrantzitsuak diren pertsonekin. Haurtzaroan gurasoak dira, guraso biologikoak ez baldin baditugu, izango dira gure pertsona heldu responsableak, hala ere guraso biologikokin lotura dago, jaiotzetik, amarekin batez ere, euki gaitulako horrez, eta importante da hori ere zaintzea. Baina, azkenean dira, aurra garenean bizitzen dugu bizitza gurasoen begiradaratik. Hala da, orduan, niri asko gustatzen zait, aur txikiak, jaio berriak ez, baina hilabete gutxikoak urte bitarteko hoiek begiratzeaz, ibiltzen hasten direnean, gauzak ikutzen, eta pixka kontzientzia hartzen hasten direnean, espazioa ez da, askotan egiten dutena da, atzera begira, atzeran normalean dago amaita edo pertsona responsable hori, eta begiratzen dute behaien espresioa, hau zer da? Pertsona responsablea, zer da, ona da, txarra da, arriskutsua da, beldurtu egintzara, ez, da, askotan gu, beldurtzen gara, heldu garenetik badakigulako, ez dakite, entxufeak arriskutsuak direla, eta entxufera gerturatzen da, eta iagoaz, eta aurra ez daki ezer, ez, da, orduan, Erortzen direnean bezala, ez? Erortzen dira, golpe hartzen dute, eta aitari edo amari behatzen dute, esan ez duzela, min hartu dut edo ez? Hori da, bai. Negar egingo dut edo ez? Egin behar den negar edo. Ikusten duten aurpegiren arabera. Hoi da. Eta ikusten balin badute, helduaren aurpegia, ai ama, orduan negarra. Beste, ez bai ez kasu egiten, aurrera. Claro, sentitzen duan fisiko hau importantea da, arriskutsua da. Orduan, emozionalki berdina da, ez? Azkenean, aurra garenean, gu gara liburu txuri bat bezala, ez da egia, porque ja idatzia gatoz, pixkatxo bat, ez? Genetiko informazioa handia dakarrikigulako, baina bai, idazteko dagoen guzti hori, sortzen da asko gurasoetatik edo txikitako esperientziagatik, eta esperientzia horiek, heldua garenean, desberdindu ezakegu egia dena, eta ez dena egia, ez? Adibidez dakite norbaitek esaten digu, ze polita zauden gaur, eta hor, jakin dezakegu, ze polita ikusten nau pertsona honek gaur, ez? Desberdindu dezakegu hori, batzutan ez dezakegu, baina desberdindu dezakegu aurra garenean ez dugu desberdintzen, eta jasotzen dugun guztia egi absolututzat bezala hartzen dugu. Karo, hor dago, arrisku edo ardura handia, ez? Zer esaten dugun, nola esaten dugun, zer egiten dugun, eta horregatik sortzen dira zauri horiek. Beraz, eragin afektiboa badu garrantzia handia, zauriak sortzeko eta zauriak sendatzeko, ez? Eta zauriekin, transmititu nahi den mezua bai da, zauriak sendatu egin behar dira. Ze horregatik guztien zai konparatzea, zauri emozionalak eta zauri fisikoak. Ze zauri emozionalekin batzutan bai da, baino tapatu egiten dugu eta listo. Eta da, ez, zuzapatzen baldin badezu besoan dezun zauri bat, zegertatzen da. Gaiztotu egiten dela. Hori da, emozionalekin berdina. Eta zer, traumatologoak edo pediatrak sendatu dezake zauri hori? Zauriak sendatu daitezke. Eta niretzako importantena ez da iristea sendatzera, hau da, objektibo hori eukitzea buruan, ze orduan da, dona sendatu nazazu hau, edo ez dakin hor sendatu nazazu hau, eta ez da, jungo gera sendatze bidean, zaindu egingo dugu hori, ez? Eta horretarako, fijatu bargea, fijatu daitezke, zauriek lotura handia dakate maskerekin. Hitz egin dugu, maskara emozionalak, nola erabiltzen ditugu. Eta zer gertatzen da, zauriak minarekin lotzen gaituenez, automatikoki gure automatismoak egiten du
min hortatik babestu. Nola? Emozioekin, beldurra, tristura, amorrua, dira, batez ere beldurra eta amorrua, ez? Gure babesleak behaien erara. Askotan hor disfuntzionalidadeak sortzen dira, eta orduan maskarak sortzen dira, ez? Orain kontatuko dugun bezala, ez? Ez auri emozionalekin, baina, izan daiteke deskonfiantzagatik, orduan super independientea naiz, eta maskara hori daukat, edo oso kontrolatzailea bihurtzen naiz, eta maskara horrekin goaz. Orduan, hitz egin genuen bezala bere garaia maskarekin, maskarak ditugu eta erabiltzen ditugu, baina importantea da jakitea noiz eta nola erabili, ez utzi beraiengatik eramaten. Eta horre ere bai sortzen dira, jarrera disfuntzionalak, disfuntzionala azkenean da ez duna funtzionatzen, ez aiguna baliogarria eta mingarriak direna, ez? Askotan gertatzen da, esaten dugula, eski niri ez zait ondo etortzen hau, edo ez gustatzen hau egitea, baina eski ez dakit nola aldatu, ez? Eta hor badago zerbait, seguraski lotuta dagona zauri hoiekin, ze gure memoria konstientea, memoria mentala ez badu gogoratzen ere, memoria emozionala da, super zabala, eta gogoratzen du dena, eta emozioak konektatzen dira, dago kriston sarea emozionalki konektatzen gaituna gure bizitza guztiarekin. Orduan, askotan, egunean bizitzen dugun, heldu bezala bizitzen dugun, esperientzia batek gogorazten baldin badigu, edo konektatzen baldin badigu gure zauriarekin, emozionalki goaz momentu horretara, eta genitun 5 urte, edo 7, edo 16. Orduan, momentu horietan ez naiz ni dona 31 urtekoa, da gona, da dona 8 urtekoa, orduan, karo, nire baliabideak, nire rekurtsoak ez dira berdinak. Uste hemen kontatu dala, baina nire jarrera zan gatazken aurrean negar egitea. Orduan, claro, negar egiten nun, baina ez nintzen gai hitz egiteko ez ezer, zenitun 5 urte. Momentu horietan, orduan, claro. Hor, esatea, eskez, kostatzen zaiz zerbait egitea, claro, porque emozioak daka hainbesteko indarra, gu galdu egiten garela, konektatzen dugulako berriz ere, haurtzaro edo nera bezaro horrekin. Gizu zertatzen zaigun askotan, ez gala konturatzen 5 urteko dona hori zuzeala. Askotan gertatzen zaitez norbaitek esaten badizu, eta 10 urteko goiuriri, hemen egongo balitz 10 urteko goiuri ze esango zenioke, ez? Eta goiuri batek besteari ze esango lioke, eta hien esango nioke, dena ondo aterako dela, ez kezkatzeko, eta besarka bat emango nioke, baina hori egiteko disoziatu egin behar ditugu bi goiuriak. Eta askotan pentsatzen dut, baina zertarako 10 urteko goiuri ikusiko banu, ez, hipotetiko hori ez da existitzen, ze ni naiz, pertsona ezberdina naiz, baina zergatik behar dut disoziatu esateko goiuriri lasai egoteko? Zaindu alizateko. Eta zuk esaten duzu, ni ez naiz, nire pertsona hori garatu egin naiz, ez? Baina eski pertsona hori, zauri hori hor dago. Eta esan dudan bezala, ez? Gera helduak, jada, edo nik esatu dudan bezala, gera aurrak jolasten heldu izatera. Baina gera helduak eta barruan dakagu aur zauritu hori, ez? Aurrak normalean zaurituak egoten dira, parte batean bada ere, ez? Badegu hori zaintzen orduan. Kuriosa da esatezuna, baina kontsultan, terapietan askotan erabiltzen dudan tresna da hori, heldua, goazenean pixkate tresnak garatzen eta bakoitzaren baliabideak eta bar, batzutan iristen da momentu bat, nun egiten dugu ariketa hori heldua aurrarekin hitz egitea, ez? Eta normalean oso polita izaten da, jolas bat da, ez? Azkenean metafora bat da eta simbolikoki egiten dugun ariketa bat da, baina helduak esaten dio aur horri, bale maitea elkarrekin egingo dugu. Ze aurraren edo nerabearen hitzak beti izaten da
bale, ulertzen dut, baina ez dakit nola egin. Nola egiten da hau, nola egiten da beldurra dudanean, beldurrarekin gauzak egin, ez? Eta ez dakit nola egin. Eta orduan, normalean hor helduak esaten du, bale, ni zurekin egingo. Eta hor, bueno, nire bide laguntzarekin hor sortzen da elkartze hori, ze oso importantea da alde horrekin bintzat ez ukatzea alde hori. Ez ukatzea, ze ukatzen dugunean, hori, zauria egiten da mindu, engangrenatu, eta baina bai, importantea den zerbait da, gero bakoitza daka bere momentua, bakoitza daka bere garaia, eta ez da zerbait orain egin behar den zerbait, ez? Nolabait prest egon behar gera horretarako, eta nahi izan behar dugu hori egin. Baina bai, nahi badezu aipatzen ditut bost zauri Liz Borbok, aipatzen ditun bost zauri emozional horiek, ere, igual lagungarria zaigulako, ez? Horiek entzutea. Guazen bost zauri horiek ezagutzera, bintzat bost zauri izena jartzea. Hori da. Antzemana ez harremana dakate beraien artean, eta bueno, ni beti esan duen bezala, konektatzen baldin badugu emozionalki hitz batekin, horrekin konektatzen dugu, eta listo, ez da zerbait mentala izan behar. Lehenengo zauria esaten du abandonoaren zauria dela, mitiko ezaguna. Zer da abandonoa? Zure ondoan norbait ez egotea, ez? Behar dezun norbait edo zerbait ez egotea. Abandonoatuak sentitu gaitezke norbait jun egin delako, hil delako, jun egin delako fisikoki, edo norbait fisikoki naiz eta fisikoki horregon ez dagolako. Batzutan gurasoak hor daude, beserita, sofan, baina ez daude emozionalki. Ez gaituzte sostengatzen, ez gaituzte ikusten edo ez gera ikusiak sentitzen beraiengatik, eta hor abandono zauria sor daiteke, ez? Beldurra handiena, abandono zauria baldin badakagu, beldurra handiena bakardadea izaten da. Normalean, bakarrik sentitzea, bakarrik gelditzea, eta gure maskara izaten da dependientearena, ez? Behar zaitut, eta zur gabe ez naiz ezer, eta zu gabe hil egiten naiz. Bigarren zauri bezala, retxazo edo errefuxaren zauria asaltzen du Lizek. Nola bait, gure gurasoak esaten digutenean, behitu zure aizpa, behitu zure arreba, behitu zure anaia, behitu lengusinak, behitu bestea, ez? Nolakoa den, eta hor ematen du bestean ni baino garrantzitsua dela, ni baino hobeagoa dela, eta izan dezakegun mina edo sentsazioa izan daiteke inork ez nau ni aukeratuko ni naizelako, eta ni ez naiz nahikoa, ez? Hor beldurra izaten da berriz errefuxiatua edo retxazatuak izatea, eta kuriosa da, baina beldurra baldin badakagu besteak gu retxazatzeko, askotan gu maskara bezala esaten dugu, bai eskorra naiz. Orduan, konpromesua dago momentutan, harremanetan, harreman erotiko afektiboetan konpromesua gauzatzen denean, gertatu daiteke, nola nire beldurra da besteani retxazatzea, nik usten ditut beti harremanak, edo ez naiz konprometitzen, edo beti nago, baino ez nago, ez? Azkenean, da besteko erabat. Hirugarrena da humilazio zauria, askotan esaldi hitzengatik humilatuak sentitu gara edo izan gera, ez? Ze itxusia zauden, behitu ze gaizki egiten dezun, horrelako bizipenak izan ditugu, bai eskolan, bai familian, bai lagunekin eta bar, eta horrek egiten digu defentsiban egotea, ez? Nolabait, sinisten dugulako lotxa dugu gure buruaz, ez? Azkenean sentitzen dugu, jasotako guzti hori egia dela nolabait, ez? Eta mingarria den arren, esan dudan bezala, bizitzen dugun hori egitzat edo egi absolututzat bizitzen dugunez, hor gelditzen da, ez? Ez dugu, ez naiz nahikoa, gutxi balio dut, lotxa dut nere buruaz, eta horrek askotan sortzen du masokistaren maskara nolabait, ez dakit, kritikatu egiten dugu denbora guztian gure burua, ez? Hor gaude, batzutan gertatzen da, zerbait ondo egiten dugula, eta ondo esaten dut komedien artean, zerbait ongi ateratzen zaigu, eta hor, baino laguntza izan dut, edo kentzen dugu baliogarritasun hori, ez? Eta, hortan fijatu, ez? Batzutan, pentsatu dezakegu haber zer dagoen horren atzean. Eta kuriosa da baino, beste muturrean, zauri honekin gertatu daiteke tirano bihurtzea. Nola ni izan naiz humilatua eta emozionalki jipoitua edo fisikoki jipoitua, orain bestei egin beharko diet hori, ez? Azkenean hori berriz ere maskara bat da, ez da pertsona txarra da, erabiltzen duen maskara beldurra duelako.
Laugarrena da traizio zauria. Traizionatuak sentitu garenean, zerbait esan digutenean egingo zutela gurasoek, eta ez dutenean egiten, adibidez, ondo portatzen baldin bazea, gero pasatuko dut zurekin, ipuin bat kontatuko dizut. Eta horrela gauero, baino gauero ez da ipuin hori iristen, ez? Orduan, juten da traizio hori garatzen, eta beldurra, evidentemente da, besteengatik traizionatuak izatea, ez? Traizionatuko naute. Jendeak esate ditu gauzak, baino gero ez ditu bezetzen. Hori da gure sinismena, ez? Edo zauri honek sortzen duen sinismena. Orduan, ja bizitzen dugu bizitza hortik, ez? Mesfidantza handiarekin. Nola bihurtzen gera, zein da gure maskara kontrolatzaileak. Nola ez naizen fidatzen, kontrolatu behar dut dena. Eta, bueno, uste hemen esan dudala, ere bai, kontrola ez da existitzen, da fantasia bat, beraz, bizi dugu fantasia bat. Eta azkenengo zauria, injustiziaren zauria, bai? Guraso autoritarioak izan ditugunean, exigentzia handia jaso izan dugunean, nola baita aurrek sentitzen dute hor ez naiz baloratua. Bai? Eta emozionalki disoziatu egiten dira, edo egiten gara, ez? Nolabait, mina handia bizi izan deten, ez dut konektatu nahi nire emozioekin ta gorde egiten dituta. Bueno, pues hor sortzen den maskara, azkenean da maskara oso rigido bat, nun ni ez naiz ni, eta naiz, ni naiz ni, baino ez nago konektatuta sentitzen duanarekin, ez? Eta azkenean emozioa gara, eta ez bagera horrekin konektatzen, pues gara pantomima bat. Eta oso perfekzionistak izaten gara, zaurio horrek ikutzen baldin gaitu. Eta morru handia dago, ze nola perfekzioa ez da existitzen ere bai, eta zauri honek egiten digu perfektua izan behar dut nire gurasoak eta jendeak ni maitatzeko, nola ez naizen inoiz iristen, porque ezin da iritsi, morrua pizten da hor. Eta horiek dira 5 zauritxoak. Errepasatu egingo ditugu, 5. Venga, bota. Goratzen garen. Abandonoaren... Hori da, abandonoaren zauria. Traizioarena. Humillazioarena. Errefuxiarena. Hori da. Eta injustiziarena. Hori da, perfecto. Wow! Horrezko matrikula guak. Bai, uste dut, donak enbarko ligukela olako ziurtagi ditxu. Egingo izut. Ze interesgarria horiek entzun eta identifikatzea agian edo zuk zure burua ikustea edo zure ingurukoak ikustea. Bai, etorri zait bururan begiralean nintzenean edukinen ume bat bera adoptatua zen eta oso ume jatorra zen, baino batzuetan oso bihurria. Eta baino bihurria ez nahi gabe, berak esaten zuen pertsona hau inkordiatu egin behar dut. Eta propos, gaiztakeriak egiten zituen, eta propos, zuk esan arte, listo nahikoa da, nazkatu naiz. Eta orduan berak egiten zuen, ikusten zueren nazkatu zea. Claro. Eta zelako berarentzat oso sentsazio ezaguna, berak ezagutzen zuen sentsazio abandonoa zen, ez? Orduan berak egiten zuen beti, tira, berak esaten zuelako, ez zuen esaten hau, ez zuen verbalizatzen hori guk identifikatzen genuen. Berak ikusten zuelako, egian zuk ere abandonatu egingo nauzu, eta orduan egingo dutira, noraino heltzen didazun, eta abandonatzen nauzunean ikusten. Oso interesgarria da esatezuna, zauri hauetatik sortzen den sinismena, sortzen den esaldi hori de errealitatea hau da, edo ni errealitatean onelakoa naiz, ez? Mundu guztiak abandonatuko nau, ez naiz maitakorra, ez dut merezi, sinismen horrekin egiten duguna da horrelako esperientzia oso antzekoak bizi denbora guztian. Eta guk erakartzen ditugu askotan, edo guk sortzen ditugu, eta bastutan bizitzen ditugu, porque sí, ez? Baino bai, da, honeaino, ikusten, errealitatea hau da. Eta hor oso garrantzitsua da, erakustea ez maitia, hau egiten duzu honengatik, hemen nago, maiteko zaitut beti, eta ez zaitut abandonatuko. Outside the rain is
Ba, Dona Pianiz Nieto pixka bat modu bikoitzen agurtzen hasi behar du. Ze denboraldi ontako behintzat azken bisita dugu gaurkoa, gainak 14 ditu eta 30ean bigarren kafeak kafe makina itzali eta iraiera arte atxeden emango dio, ez dakit turrean ere kafea beharko dugu Julen, baina. Eskabadai. Baina bestalde, Dona agurtzeko ordua ere iristen ari zaigulako, ez dakit zerbait azpimarratzeko geratu zaigun Dona? Gustatuko likiatzaidake esatean nola identifikatu ezakegu hau, ez? Zer baino lehen Lise Bourbeauek idazten da Lise Bourbeau, bai, daka bost zauri emozionalen sendatzea liburua, bai, La sanación de las 5 heridas, eta pues interesa badu norbaitek, pues hor sakondu dezake. Eta bestela esan, hori, jarrera mingarri disfuntzional errepikakorrak ditugunean ez dakigunak nola aldatu, fijatu pixka bat hoietan, ez? Eta esan, noiz egiten dut hau? Noiz ateratzen zait jarrera hau, jokaera hau? Noiztik datorkit? Aberra urtzaroan oroitzen deten horrelako jarrerarik zegoeren aurrean, zein zegoen ama, eta zegertatzen zen. Eta pixkat, hor indagatu dezakegu nahi baldin badegu, eta gogoratu beti zauriak sendatu egin behar direla. Inoiz ez tapatu, eta beti, hori, pixkat nahi esatu den bezala maitasun guztiarekin, eta norpen guztiarekin, izan ere, ez dago izateko era bat. Vale? Porque askotan hori sinisten dugu, ez? Honelakoa izan behar dut, ez. Garen bezala, zoragarria da, kontua da, hori, mingarria ditugun gauzak, sendatu egin behar direla, eta listo. Eta sendatu egiten da, eta aurrea bizitzakin. Eta hori sendatzeko bidea baduzu Educando la Emozionen eta Dona Pianiz Nietoren eskutan, uda badator, ez dakit Donak atxeden hartuko duen, uda garai ona ote den, sanaziorako, terapiarako, nolakoak dira hurrengo hilabete hauek, uda inguru hauek? Baina nire esperientzian udaran eongi gaude. Udaran izaten da break momentu bat eta udara disfrutatzea beharrezkoa da. Eta jendeak egiten du eta esaten duan bezala, noski baietz. Orduan, ni egongo naiz seguraski abuztuan hartuko ditut opor nagusienak, baina uztailean eta abuztuan lan egingo dut, uztailean batez ere, eta irailean voltatuko naiz indar berriz ere, eta eteak irekitak, beti, nahi duenarentzat. Lagun batek kontatzen zidan behin, denbora asko pentsatu eta gero terapian hasi zela eta aldatu zioela bizitza. Asko zobeto zegoela, baina garatu zuela bere terapeutarekin alako, menpegotasuna ez, baina udara iritsi zela eta buztuan oporrak egingo zituela bere terapeutak eta astero ikusteko mugarri hortatik eta ikargarrizko beldurra ematen ziola. Gero buztua iritsi zen eta moldatu zen eta ondo gontzan eta minarako beldurra ematen ziola. Beraz, izaten da, eta kontuan hartzeko zerbait da, ni behintzat kontuan dut eta terapia prozesuak izaten dira hori, ez? Azkenean gauza da, norbera izatea autonomoa, hori lantzen dugun, terapia lantzen dugun guztia etxera eramatea rekurtso bezala eta bizitzan hori eramangarri izatea, ez? Eta, hor baude tresnak eta soltatze hori importantea da, ez? Askatzea, baina gertatzen duen zerbait da. Tira Dona Pianiz Nieto agurtu egingo dugu, udaran atxeden pixka bat hartu, jarraitu emozioak ezten eta goxatzen eta zaintzen, eta inorke hain ondo gauden garai hauetan beharko balu Educando la Emozionen webgunean eta gurekin harremanetan jarrita, Donarekin harremanetan jartzea oso gauza erresa izango du. Dona, plazer bat, beste demoraldi bat ere itxi dugu, eta tira, iraietik aurrera izango dugu aukera berriz ere elkarren berri izateko, eta Donaren agenda eronetan ea tartetxoak harrapatzen ditugun, bigarren kafea gurekin ardezan. Muxo handi bat, zain du. Topa egiten topatuko nauzu basamortuan zure eskuen klima aldaketak azalean inorritu dizkit nahiak idoloak arpiatzaien
pasamortuan. Galdu naiz, aurkituko nauzulako, aztanak irakurtzen ikasi duzulako, eta bihar topa egiten topatuko nauzu pasamortuan. Kilimalaketak izotzaronetan, kilimalaketak zure azalik gabe utziko nau, kilimalaketak izotzaronetan. Bai, kilimak aldakor dabiltza gurean eta ez da egite ekaitza elektriko izango ote dugun laister, baina guk bada ez bada eduki goxo asko ez hornituta zerbitzetako dizugu kafea, urrengo ordu luze hontan, ordu eta 10 minutu oraindik arratsaleko 6etan guk lekuko eman arte, zaudete hor, naiz irratian, bigarren kafean, eta gozatu gurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, oiukatzen zun auzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorra. Bere lehen eleberriarekin, bete-betean harrapatu ditu Eider Rodríguez Martinek irakurle asko eta asko. Eta hori ez da gure burutazio soil bat. 111 akademiak ematen duen saria jasoko du bihar idazle oreretarrak, eta sari hori akademiakide diren irakurleek ematen dute euren bozka bidez. Eraikutzarako materiala novelak eman dio Rodríguezi aipatu saria. Errealitate batetik abiatuta ondu du novela, aurrez nagusiki ipuingintzan, baina baita saiakeran, itzulpengintzan, komikigintzan eta aurrentzako literaturgintzan aritu den idazleak. Erraietatik ateratako kontakizun bada nagusiki eraikuntzarako materiala. Alkolarekin arazoak dituen aita baten eta alaba baten arteko harremana jasotzen duena, familiako eta inguruko beste pertsonaia batzuk ere lekua izanez. Liburuaren eta bihar arratsaldean jasoko duen sariari buruz hitz egiteko gonbidatu dugu bigarren kafera Eider Rodríguez Martin. Arratsaldeon eta ongi etorri, Eider. Arratsaldeon. Zer moduz gara? Ongi nago, pixka bat harrituta sariarekin, harrituta pozik, zer esan pentsatzen, eskerremate bat izango da nire aldetik esateko daukadana, noski, eta hainbeste jende daukat ez, eskertzeko, zerrenda egiten ari nintzen, ditu dira zuenean. Eider, ez da sari bat jasotzen duzun lehen aldia, besteren artean 2018an Euskal Literaturako Euskadi saria ere jasotzen nuen, bihotz handiegia ipuin liburuarekin. Esan diguzu, biharkoa prestatzen, nola egoten da idazle bat, sari bat jaso bezperan? Pixka bat, kontzientzia pixka bat hartzen, ez da? Azkenean, liburu bat idazten duzunean, idazten ari zarelako zaude harrapatuta, gero, aurkezten duzunean, aurkezten ari zarelako zaude harrapatuta, zurrunbilo hortan, ez, elkarrezketak, edo irakurleekin enkontruak, edo, kazetariekin, edo, dena da, tokatzen dana, ez? Eta oraintxe pixka bat, atxeden hartuta, hor, guztiarekin bukatu nahian edo, eta pixka bat,
ikusten, ez, nora iritsi den edo nola irakurria izan den liburua, eta oantxe hasi naiz sariaz gozatzen edo sariak esan nahi duenarekin gozatzen, hobeto esan da. Ja da aipatu duzu, liburuak egin duela bide bat eta hori jasotzen edo hori asimilatzen edo izarela. Orain arte egiten ari den bidearekin gustura? Bai, gustura. Jende askoren gana iritsi dela esango nuke, edo behintzat jende askok esan dit irakurri duela. Oso jende diferentea da, hori ere kuriosoa da, adin guztietako jendia, ez dakite bizitzaren edo uin hontan momentu oso diferentetan dagoen jendia, ideologikoki ere bai, diferentea jendea. Orduan, pixka bat bitxia izaten ari da zetzu hortan, jasotzen ari naizena, ez, badakigu, ez, irakurle bakoitzak modu diferente batean irakurtzen duela, baina azkenean ikusten zunean hori, ez, zure liburu batekin, da gero hain personala den testu batekin, bitxia egiten da. Esan izaten da, Eider sariak nolabait ere egindako lanaren errekonozimendu izaten direla. Zer dira Eider Rodríguez eta sariak, zer suposatzen dute? Ni oso kontziente naiz sariek ausazko parte handi bat daukatela, eta ez dela bakarrik saritzen, ez, liburua, edo, askotan, egoera bera saritzen da, noiz irakurria den, orduan, zentzu hortan ez naiz oso romantikoa sariekin, oso kontziente naiz, baina era berean, oso gustora hartzen dut, bereziki horrelako sari guztia dira pozgarriak, ez, baina azkenean irakurleek ematen dizutenean, ez, sari bat, ez, seinale, zuk idatzi ezun hori osatu egin dutela, ez, orduan osatze lan hortan parte hartu izan beraiek, oso ederra da, ez, baina beti ere hori, ez, jakin da, loteriatik parte bat daukala, eta uko egin gabe ere, saria den gauza pozgarri horri, ez. Lehen aipatu duzu, jende ezberdin askoren iritzia jaso dituzula liburuaren inguruan, esan liteke, hori ez, jende ezberdin askorengan utzi duela arrasto hau, zer du liburuak, hainbeste jende harrapatzeko, Eider? Ezakit zer daukan, hasieran ere beldurra idazten hasi aurretikoa, esango nuke, zan, ze kontatu behar dut, nire historio personal bada, ez da besterik, ez, orduan, nola kontatu hau, ez dadin izan hori bakarrik, ez dadin izan testigantza bat, ez daukadala, ustean zaizkit testigantza, baina ez nintzen ikusten, ez duen hori egin nahi, ez nintzen ikusten, ez duen testigantza lan bat egin nahi, ez duen hori egin nahi, eta orduan, saiatu nintzen kontatzen, ez, partikularra edo individuala den hori, baina komponente kolektiboekin ere bai, ez. Gero ezinbestean datozena gainera, ez da asko bilatu behar, azkenean nik kokatzen dut historioa horretaren bilakaera ere kontatzen dut, azken 40 urtetakoa, beraz nahi gabe ere, zabaldu egiten da ikuspegia, ez? Eta gero kontatzen dut oso historio partikularra, aita alaben arteko harreman bat kontatzen dut, baina zenbat jendek bizi izan du horrelako harreman bat, aita beste bat izan da, eta alaba beste bat izan da, ez? Baina antzeko egoerak edo batetik zaiteke alkoholikoa delako guraso bat, senide bat, edo gertuko bat, edo besterik gabe, bi pertsonen artean, bi senideren artean, edo oso gertuko diren bi pertsonen artean, isiltasuna handiak daudelako, ez? Jendiak oso toki diferentetatik irakurri du liburuan, beste batzuk maitasun historio bat irakurri dute, orduan uste dute baditula historioak berak, gure historio askok dauzkaten bezala, komponente asko, irakurria izan dadin historio hori toki eta ertz diferentetatik eta tonu diferentetatik ere bai, eta horrek asko zabaltzen du eta handitu egiten du liburua, ez? Edo liburu hori hasieran zana, ez? Arnasa ematen dio.
Aipatu duzu, jende askok, irakurri duen jende askok, antzeko egoeraren bat, edo horrelako egoera gogorren bat bizi izan duelako izango dela, eta beste askorentzako agian eider, kontatu delako, harreman hori kontatu delako markatu ditu jende asko agian badagoelako egoera horretan, horrelako bizipenak izan, baina kontatu gabe barruan dituenak. Hori jende askok azpimarratu dit. Hori eskerrak edo eman dizkiatez, hori idazteagatik ez, eta kurioski, igual heroinaren historia asko ezagik kontatu, baina asko aipatzen den bezala, kurioski, alkoholarena ez da apenas igaro, gure letretara, euskal letretara, eta ez da hain heroikoa, edo ez da hain politizatua esango nuke baita ere, azkenean heroinaren historiaren atzean badago ere errelato bat, edo errelato batzuk badaude, ez? Eta alkoholarena, ezakit, irakurri nuen liburu bat oso, argia eman zidan baita ere, ez? Izena ez dut gogoratzen, baina Barzenilla da aukabizena idazleak, eta da errenteriaren historia bat, eta kontatzen du ez, nola 19. mende bukaeran industrializazioa hastearekin batera, horretan, eta jende asko jutarekin batera, horretara lanera, pasazan izatetik herri txiki bat, landa eremukoa, izatera jendez beteriko herri bat, ezakit 10 koiztu zen, edo ezakit zenbat koiztu zen populazioa, eta gainera jende horrek egiten zuen lan fabriketan, eta astolan zen askotan, ez da berak egiten du, inventario batzuk egiten ditu, zenbat jaten zen, zenbat hori jaten zen, immigrazioa hasi aurretik eta ondoren. Eta alkoholaren datua da, izugarria. Ez da, azten, ogia azten den bezala, edo aragia azten den bezala, edo irinaren salmenta azten den bezala baizik, eta biderreun, ez? Ordua, alde batetik proteinikoa delako, alkohola, baino bestetik ere, badauka karga hori, ez? Bizi baldintzai aurre egiteko, ihesbide bezala hartzen da, ez? Baina hori, adibidez, oso literaturan oso gutxi kontatu da, ez? Eta beti da lotxa, nola pasa daitekeen pixka bat diskretuki, bakoazunean, senide heroinara engantzatutako norbait ezin da, ez? Baina, oso asko zailago daude kasuak, ez? Baina, alkoholarekin pasatzen da, ez? Ez ikusiarena egin diezaioke inguruak horri, ez? Orduan hori lehenengo lerrorak hartzea, jendeak nik uste gustora hartu duela edo ikusi duela jende batek bere burua islatuta, alde batean edo bestean. Eta zer nolako ariketa izan da zuretzat eider, errelato hori idaztea eta modu horretan idaztea? Beldur guztiak hasieran egon ziren, hasi aurretik. Behin ekin da, lanari bakarrik atera zan, bakarrik esagerazio bat da, baina idazlea naiz eta esagerazioek hitz egiten dut askotan, ulertuko ez dute, dekodifikatuko ez dut. Orduan, oso errex atera zan, behin hasierako oztopoak gaindituta alegia, ez? Kontatu dezaket hau? Kontatu beharko nuke? Kontatu nahi dut? Behin galdera horiek erantzun da oso errex. Hor zegoen dena, nire haragitan, baina baita, ez dakit, haragitan memorian jendearen begiradan ere bat zegoen. Orduan materiala hor zegoen pilpilean, ez? Da nik ordenatu egin dut, idatzi egin dut noski, eta zentzu, tonu, eta gai literarioak ezarri ditut, ez? Hori kozinatzeko, baina nahiko errex etorri da. Eta egindiako galdera horiek zuk hasieran erantzun zenituenak, ez dakit gero buruan izan dituzu liburuaren idazketa prozesu osoan zehar, irakurren aldetik ze erantzun jasotzen zenuen artera bat erantzun gabe geratu dira, edo zuk garbi zenuen hasieratik egingo zenuela eta gero irakurlea zuen iritzia izango zuela? Bai, ni idazten hasten izenean uztarria jartzen dut eta orduan ja berdin zait, ez? Orduan jarri nuen, idazten hasi orduko eta kendu nuen bukatu orduko. Eta orduan bai, etorri ziren, ez? Jendiak
irakurri bitartean eta jendeak irakurri eta zerbait esan bitartean orduan bai, etorri ziren berriz ere fantasma horiek, ez, mamo horiek. Baina bitartean ez, idazketak irauntzuen bitartean usatu egin ziren zorionez, usatu egin dituen galdera horiek eta erantzun beharrik ere ez nuen euki edo gero azkenean ez, egituzunean horrelako ariketa bat, azken momentuan ez ja entregatzen duzunean edo jendaurrera aurkezten dezunean, orduan esaten dezu edo esaten dut, Kristo inde. Idazkerari dagokionean, Eider, esaldi laburrak dira nagusiki erabili dituzunak, ez dakit, kontatzen ari zinen istorioak idazketa mota hori eskatzen zizun? Ezagit idazketa mota hori eskatzen zidan, ez? Esan bezala, hasi bezala etortzen ditzaizkidan, irudiak, ideiak, neukan mapatxo bat eginda, baina oso, bat ere behartu gabe etortzen ziren orduan, ere lana izan da, batez ere, irudi, ideia, usai, dena delako horiek guztia plegatzea, sintaxira, eta hizkuntz eskakizun jakin batzuetara, ez? Eta askotan, esaldiak kontraesankorrak dira, lehenengo gauzat esaten da, gero kontrakoa esaten da, orduan sintaxiak berak jarri ditu ordenean, nola baita esan da, ez? Osea, berak markatu du pixka bat esaldien egitura, ez? Oaintxe hau esan gero kontrakoa, ez? Osea, kaos hori islatzeko izan ziteken, paragrafo luzeetan, menpeko esaldiz jositako paragrafoetan, izan ziteken, hori ere islatu daiteke, baina kasu honetan, uste dut zirela oso ideia zuzenak garbiak, eta nabardurak zetozen kontraesanen bidez, nolait esateko. Eta orduan, esaldi laburrek laguntzen duten. Baina ez da aurrez aurtutako erabaki bat izan. Errekurtso edo baliabide ezberdinak ere erabili dituzu liburuan, gutunak, galdera sortak, gogoetak. Ez dakit, kontatu nahi zenuen gauza bakoitza kontatzeko errekurtso egoki bat, errekurtso jakin bat ikusten zenuen, alik eta ondoen azaltzeko modura? Bai, alik eta ondoen azaltzeko modua niretzako zen alik eta toki diferentenetatik idaztea kontatu nahi nuen hori, ez? Orduan, claro, ni naiz idazle, horren aurrean zegoen idazle bakarra ni nintzen, orduan neukan aukeretako bat zen, testu mota ezberdinak egitea. Gauza, segunda seri behiratu nahi nion, eta hori neukan hasieratik oso argi, testura diferenteak bilatu behar nituela, eta hori etorriko zala parte batean, genero diferentetatik. Eta genero bakoitzean, genero bakoitzean, erabilitako estiloa ere diferentea da. Azkenean, egunerokoan dagoen estiloa ez dago bat ere pulitua, ez dago bat ere orraztua, oso gordina da, ez da oso hizkuntza sinplea da, aldiz, gero beste genero batzuetan idatzitakoa, landuagoa da, literarioagoa da, ez? Orduan, kontraste hori nahi nuen, ez? Garen eromen hau islatuko zuen testu bat bilatzen nuen, da horregatik berabilizana gutunak, galderak, registro diferentetako zerak eta genero diferentetakoak ere bai. Liburuaren izenburuari erreparatuta, Eider, eraikuntzarako materiala izena du liburuak, liburu irakurri duenak konturatuko da liburuan zehar baduela bere garrantzia, berez zerbait hotza da, ez? Obra batera joaten zarenean materialan pilatuta ikusten duzu, eta zerbait kontzeptu hotz bada, baina esan duguna liburuan badu bere pixua kontzeptu horreberak. Bai, hitzjoko bikoitza dago, ez? Azkenean protagonista, narratzailearen aitak lan egiten duen, eta amak lan egiten duten enpresak eraikuntzarako materiala saltzen du, bere haurtzaroa enpresa hortan ematen du narratzaileak, beraz, alde hortatik deskriptiboa da. Noski, metaforikoa den partea da, zer eraikitzen edo deseraikitzen den material horiekin, ez? Momentu batean ustute aipatzen dela, ez? Saltzen zituzten zerak, ez? Etxeak egiteko
gaiak, baina gero etxe horiek bizigarri egingo zituzten personen lana beste bat zan, ez? Orduan, hor dago harrapatuta narratzailea. Eta ero, bai, gustatzen ditzaidan, Maialen Lujanbiok eman zidan izenburua, berarekin hizketan egin zela, eta artean izenbururik ez naukala liburuarentzat, eta kontatzen egin zan, ez, gauza, eta berak atera zuen, kombinazio hori, eta esan egin zidan, besterik gabetzean proposatu zantzun, eraikuntzarako materiala. Hola, gelditu ginen elkarri behi da, eta izenburu bat izan daiteke, ez da ni. Izenburu bat izan daiteke, ez izenburu bat da. Izenburua da, eskerrik asko, bai. Eta horrela, eta gustatzen zait daukan oztasun hori, azkenean, gaiak hotzak dira beti. Gero zer egiten dezun horrekin, beste zerbait bilakatu daiteke. Ez da horri buruzko gogodeketa konstante bat dago liburuan zeharrez, birziklatzearena, metabolizatzearena, paleak, egurrak, olak, etxeak berritu, baina baita ere minak, beldurrak, horrekin zer egin, ez? Nora birziklatu, zer egin material horrekin, bizigarri izan daitezen, ez? Bueno, Ider, ni hemen nago entzuten, eta gustura nago, ze liburua irakurtzen ari nintzen bitartean, sentitu dut, atzpuntetan pintzak nituela jarrita, ze ezaguna egiten zait sentsazio hori, eta liburua izan da pixka bat, sendatu daiteken min baten bilaketa hori, eta galdetu nahi nizun, ze aipatu dugu alkoholismoa, aipatu dugu aita alabaren harremana, baina eruditu zait baita, ez dakit, hizkuntzari buruzko liburu bat ere badela, ez? Sartu dituzu hor, ez dakit, lotxa eta frantsesa zenbarazu, eta ze esan nahi duen hizkuntza bakoitzean, edo isiltasun hitza, edo liber, eta gauza guzti horiek, hori ere badu liburuak, ez da? Hizkuntzarekiko aitortza moduko bat. Bai, hizkuntzarekiko aitortza bat, ze azken batean, hori da narratzaileak daukan bakarra eutsi ahal izateko, ez? Hori besterik ez zaio gelditzen bere kontraesan guztiekin, ze probatzen du baita ere isiltasuna eta ez du sinisten hitzen purutasunean, ez? Orduan burruka hortan dago, ez? Eta burruka hori ekarri nahi izan dut bai, idazketan bertan zegoen burruka hori, baina idazten hasi aurretik ere bai, irakurle bezala eta bizitzarekiko edo munduarekiko loturak sortzeko zera bezala hizkuntza zegoen, eta momentuan batean hasiera xamarren esango nuke, baina oso presente eduki dudan esaldia izan da, akaso dena da hizkuntza arazo bat, ez? Eta, nire obsesioak ere hor daude bai. Eider, kontatzen den historia gogor bada, baina novelan zehar, ez dakit, argiz pitxoren batzuk ere badira tartean, elkarrizketa batean entzun genizun gaiera, hor azalean bertan dagoen argazkierin joko hori ere egiten dela. Ez dakit, argiz pioiek zer dira, kontakizun gogor horretan irakurleari nolabait ere arnasa pixka bat hartzea albidetzeko? Desan bezala ez dago aurrez programaturiko bidaketa bat, ez dago, guain argizpiak, kontakizunak berak eskatzen zidan, nik uste dut beti daudela argizpiak, ez, tragediarik handienetan, ez, ez dakit, norbaite jotzen du batean eskusoinua, orduan, beti daude horrelakoak, beti dago, ez dakit, belar printza bat, beti dago zerbait, ez, orduan, igual, bai argi euki nuena izan zen, nahi nuela kontatu bizitza, ez, bere gordintasunean, bere gogortasunean, xamurtu gabe, baina gordintasun horretan ere badaude une ederrak, badaude gauza, ez dakit, onak, ez? Orduan, horri ez nion uko egin nahi. Orduan, atera da, ez dute zentsuratu, ez dakit, ez nuen egin nahi liburu ilun bat, nahi nuen kontatu historio hori. Historioa berez da gordina, berez da gogorra, berez da itxusia, berez da dekadentea, orduan. Dekadentziaren bazterretan ere hazten dira gauza ederragoak, eta hoiei ez dienuko egin nahi. Aipatu dugu elkarrizketaren hasieran, orain arte, batipat, beste imagineroren artean, baina ipuingintzan aritu izan zarela, lehen dabiziko novela honetan, eroso sentitu zara novela bat idazten? Bai, eroso sentitu naiz eta nik ipuingiletzat daukan ere burua,
eta ez da, orain novelara pasatu da, ez da nire kasua. Oaintxe novela beti esan dut, idatzi dudan guztia, idatzi dut argitaratu den generoan, historioak hala eskatzen zialako, orduan historio honek eskatzen zidan, arnaz luzagoko liburu bat, eta kasu honetan novela formatu aukeratu nuen, baina niretzako ez da, hori novelak egingo ditut, orain ez, da kontatu nahi dudanaren arabera, errenditu egiten dut, historia markoietara. 18 urte beteko dira urten, eta handik gutxira liburu argitaratu zenuenetik, 18 urtean zehar egiten ari zaren bide horretan, zein puntutan dago orain, Eider Rodriguez? Nago puntu batian, nun zoriona senti dezakedan idazten dudanean. Eta ez nuen berehala esango. Onta iritsiko nintzenik, edo nintekenik. Ze bidean egon dira, momentu oso gazia baita ere, idazketari zeuzkionak, zeukatenak harrema merezirik, ez zuen kanpo etxaiak, hori nire barruan zegoen dena, eta azken urteetan oso ongi sentitzen naiz idazten dudanean, oso argi eukitzen dut burua, hori da nahi dudana, historioa kontatu, hori bezain xumea da nire eginkizuna, eta zorionez daukat irakurle talde bat, interesa adierazten duena idazten dudanarekiko, eta iruditzen zait ezin dudala askoz gehiago eskatu. Hausnarketa horrekin geratuko gara. Eider Rodriguez Martin, zorionak, bihar jasoko duzun 111 Akademiaren sariarengatik. Mila esker gaur bigarren kafera hurbiltzeagatik, eta aurrerantzean ere, mendik etorkizunen etorriko diren horiekin izango dugu elkarren berri. Plazerra izan da, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko zuri, Eider. Aio. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Musutruk eskaintzen ditu. Eider Rodriguez agurtu dugu Julen, baina Eider Rodriguezek jasoko duen sari horren bueltan jarraituko dugu bigarren kafean. Hori da, esan dugu, bihar arratsaldean jasoko duela Eider Rodriguez Martinek, 111 Akademiak ematen duen saria, eta sari emateko ekitalde hori, Amasako Ika Txakolindegian izango da, eta bai sariaren eta baita 111 Akademiaren inguruan gauza gehiago jakiteko, bertako koordinatzailea den Amaia Goikoetxea Orbegozo gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri, Amaia. Arratsaldeon eta eskerrik asko. Bueno, biharko dena prest? Bai, esango nuke dena prest dugula. Azken egunetan eguraldiari begira ibili gara pixka bat, biharko bero dexente iragarrita dago, eta badakizu askotan gero horrek ekaitzak izaten ditu, eta iluntzeko 7etako ordu hori kritiko xamarra izan liteke behar, bada ekaitzei begira, baina badirudi azken orduko iragarpenek ez diotela alakorik, beraz, ea kanpoaldean arazorik gabe egiteko modua dugun. Hala den bai. Amaia, aipatu dugu Eiderrekin elkarrezketan zehar, sari honen berezitasuna nolabait ere epaimai zabal eta
anitz bat dela, ez irakurlek osatzen duten epaimai zabal bat dela, erraza da, hain epaimai zabal bat kudeatzea? Ba, begira, nik uste gakoa dela, zuk aipatu duzun hitz hori, ez da, anitza. Hau da, Euskal Herri osoko 200 irakurle pasatxok osatzen dute unenetan 111 akademia, eta noski, 200 horiek, irakurketari eta irakurketa gustuei dagokionez, bakoitzak bere joerak eta bere zaletasunak ditu, ezta? Eta orduan eguk saria aukeratzerakoan nahi zuzen ere aniztasun hori pixpato beto kudeatzeko erabaki genuen bozketa prozesua irutxaldetan antolatzea. Hau da, guk jasotzen genuen botoak askotan oso sakabanatuta zetozen, eta nahi genuen azken erabakiak gutxieneko berme bat edo gutxieneko babes bat hobe esan da izan zezan, ezta? Eta horregatik aniztasun hori hobeto kudeatzeko erabaki genuen bozketa prozesu hori irutxaldetan egitea. Demokratizaziotik eta gardentasunetik ere badu, ez? Hain epaimai zabal eta anitzak izatea. Ez dakit, sariari beste nolabaiteko zilegitasun bat edo herriaren izaeraren sariari herriaren izaera bat edo ematen dio? Bai, baliteke ez dakit behar bada, zilegitasuna baino gehiago esango nuke dela sari bat irakurleek irakurtzen dutena bere horretan islatzen duena, ezta? Hau da, ez azken erabaki horri dagokionez bakarrik. Horratzetik dagoen lanari pixka begiratzen badiegu, sari honek islatzen du irakurleek liburu mota aukeratzen duten euren denbora librean irakurtzeko, hori, zenolako liburetara jotzen duten, generoari dagokionez, idazlari dagokionez, gustatzen zaien. Izan ere, beti gogoan izan behar dugu, askotan azpimarratzen dugu, eta sari honek saritzen duena da, irakurlek gogokoen izan duten liburua. Ez gara sartzen, onena, edo bestelako alako kalifikatiboetan. Beti esaten dugu dela irakurlei gehien gustatu zaien liburua. Eta orduan guk hori galdetzen diegu, ezta? Akademian izena eman dauden irakurlei, zuk irakurri urtean nahi dituzun liburuak, eta gero esan, hoien artetik zein den gehiena gustatu zaizuna, eta beraz, zure ustez, nork merezi duen urte horretako saria. Bai, hortan esango nuke, behar bada herriaren saria, igual bai, ez da, baina bai dela irakurleen joera hori islatzen duen sari bat, bai. Amaia, biharko sari banaketa zari gara, baina 111 sariaren historia ez da gaur goizekoa. Aurtengoa ja da 26. ekitaldia duzue. Bai, alaxe da, 26. da, Eta guke askotan, hainbeste urteta gero, guretzat gauza bada garrantzitsua, eta da, kontuan hartu behar dela, hau da, irakurleek euskal literaturan parte hartzeko dituzten aukerak, euskal literaturaren panoraman dio da iritzia emateko, edo bestelako iruzkinak edo plazaratzeko, ez? Kontutan izaten badu, orain dela 26 urte aukera horiek zein ziren, eta gaur egun zein diren, hau da, zenbate aldatu den hori, eta zenbate areagotu zekien aukera horiek, ez da? Guk asko guretzat oso garrantzitsua dena da, panorama hori hainbeste aldatuta ere irakurleak gurekin jarraitzea. Bai, eta urtea joan eta urtea etorri, irakurleak egotean, guregana gerturatzen direnak proiektuan parte hartu nahi dutelako. Guretzat hori oso garrantzitsua da, bai. Eta bilakaera horretan, urtetako evoluzio horretan, akademiakiden profilare aldatzen joan da, gaur egun ze profiletako jendea duzu? Jende gazte animatzen da, heldua dira gehiago? Ba, begira, momentu honetan, helduak gehiago direla esan behar dugu, naiz eta gazteren bat ere tarteka etortzen da, baina baina ikustez adinari dagokionez, helduak gehiago direla. Eta profilari dagokionez, badaude bi profil nahiko garbi bereizita. Alde batetik dago, euskaraz irakurtzeko ohitura baduen irakurlea, eta euskaraz irakurtzea asko gustatzen zaio, asko irakurtzen du, eta proiektu honetan parte hartu nahi du urtero saria aukeratzen. Hori izateke perfil bat behar bada, lehenengo perfila hasierak urteietan perfil hori nagusiagoa zena edo, bai? Eta gero urteak pasala, agertu da beste perfil bat, euskaraz irakurtzeko ohiturarik ez duen euskal hiztunarena. Hau da, euskal hiztunak beren ohiko irakurketak beste hizkuntza batean egiten dituztena, baina esan dutenak, nire gustatuko litzaidake nire denbora liberan euskarazko liburuetara ere jotzeko ohitura hartzea, ezta? Eta orduan, proiektu honetan parte hartuz, nolabait komatxoen artean behartzen dute euren burua, urtero, ezagir, 5 edo 6 liburu euskaraz irakurtzea, gero sariari begira boto eman behar dutelako, bai? Orduan, bigarren perfil hori ere, guretzat oso garrantzitsua da, claro, euskarazko liburuaren irakurketa sustatzeko helburu horri begira, horre jendea mugitzen ari dela ikusten delako.
Aurten Eider Rodríguezek jasoko du saria, iaz Pello Lizarralde jaso zuen, eta aurrez, Arkaitz Kano, Kirmen Uribe, Uxu Alberdi, Mirena Gurmeabe, Katixa Agirre, izen handiak de palmares horretan, Amaia? Bai, begira, guk horri buruz begiti esaten duguna da erditxentzitan edo ez txentzitan ez daki, baina esaten dugu, eskerrak gure saria, Euskadi saria, baina lehenago ateratzen, denago ezagutzen den. Herri txiki honetan beti dago jendea, alderantzik izango balitz eta gureak bate egingo lu bestearekin, bueno, bere iritzia emango lukeen, beste gauza guztien inguruan bezala. Baina uste dugu, lehen esan duguna, azkenan izen horiek islatzen dutela baita ere, irakurlek nora jotzen duten euren irakurketak aukeratzerakoan. Bai, uste dugu horren isla dela. Eta azkena, Amaia, ez dizugu Eider Rodríguezen liburuaren inguruko iritziri galdetuko, baina berarire egin diogu galdera. Zure ustez zer du liburu horrek akademiakide gehienen iritziak bere aldekoak izateko? Nik liburu honek izugarri hunkitu duela irakurlea. Batez ere, aitaren heriotzak protagonistarengan izan duen eragin hori idazleak zein ongi azaldu duen, hau da, Eider zein ondo eta zein zuzen iritsi den irakurlearen barreneraino aitaren heriotzak, protagonistaren aitaren heriotzak eragindako min hori azalduz, nik uste dut horixe dela guk jaso dugunaren arabera behintzat, irakurlea harrapatu duen liburu honetan, bai. Amaia Goikoetxea, mila esker gaurkoan gurekin izateagatik, 111 Akademiaren sariaren eta 111 Akademia beraren ingurukoak kontatzeagatik, bihar den ondo joan dadila eta izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko eta nahi duzen arte. Eskerrik asko, Amaia Agur. Eta guk aurrera egingo dugu, zaindu behar baita maite dugun hori, Laister Juanina Zehartxoaga hemen izango da, eta ez dakit taldearen hortasunaren, euskalduntasunaren, euskal herritar izatearen inguruan, zenolako osnarketa ekarriko dizkigun, baina tira, segituan izango dugu gurekin eta egingo dugu aurrera, gozatuko dugu, beti Ruperren kantu zoragarri hau entzuten dugu, hor nonbait azpian, izketan ari garela eta ziko diogu Ruperria beste. Obenuela hautatzia munduko hiritarri zatia kantu leunak nahi dituzke jarri eguzkia aiugian denari zainu maite duzun hori Hala esaten didate zertan zabiltza maite kontuetan elkar bizitza jokuan eta superriz bertso txikietan kantu leunak nahi dituzke jarri eguzkia denari zainu maite duzun hori kantu leunak nahi dituzke jarri eguzkia inubian denari zainu maite duzun hori zainu gorroto duzun hori zainu maite duzun hori Keep calm and bigarren kafea. Lurralde latuan, zakua lepoan,
ibili beharko dugu aurtengo neguan, jau! Elurra telatuan, zakua lepoan, ibili beharko dugu aurtengo neguan, jau! Rau, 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 rekta plau, haude komorean, utzi alde batera, eskoldun jendea. Rau, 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 rekta plau, haude komorean, utzi alde batera, eskoldun jendea. Ba, izue, horrelaxe, abiatuko dugu gaurko saioaren azken txampa hau, ze Juan Inazio Artxoak etorri da, eta Juan Inazio Artxoak kanto eskatu digu. Utzi alde batera euskaldun jendea esaldi horren bila zebilen, baina ez dakigu ondo zergatik. Arratsaldean Juan Inazio eta ongi etorri. Arratsaldean, eskerrik asko. Bilatu dekor, ez dakit. Kantu honen eta esaldi horren oina. Bai. Bueno, utzi alde batera euskaldun jendeak, esan nahi duen, duen esan nahia da, garai batean bainipin euskaldun jendeak bere buruaren pertzepzioa zuela, besteak ez bezalako jende bat ginela, ez da, euskaldun jendea zen, besteak ez bezalako, hori da, esan nahi duena. Gaur egun esaten duguna, pixkat erdal esalditik kopiatuta, aparte jaten eman beharrekoa, ez da. Hori da, esan nahia, utzi alde batea euskaldun jendea. Euskaldun jendea, be kasa, bere aldetik, bere bidetik oso ondo dabil. Bueno, hain zuzen ere, honek erakusten duena da, gu hemen beti ari gara mitologiaren bidetik eta eredu diferentez hitz egiten, ez da? Bueno, pues hori da, nola hoet esateko realitate horren edo pertzepzio horren herri esaera, nola hoet esateko hitz arruntetan, utzi alde batera euskaldun jendea. Euskaldun jendeak bere bidea du, bere ereduak ditu, bere bizimodua du, bere zea du, besteena ez bezalakoa dena, ez da, edo ingurukoena ez bezalakoa dena. Hori da, esaldia, eta horrek jartzen gaitu, bete-betean, azken bi emanaldi hauetan izan dugun gaiarekin, ez da, zenbateraino, gaur egungo euskaldunak, alde batera usteko modukoak diren, zenbateraino gaurko euskaldunak bizigaren gure betiko edo aspaldiko eredu hoien arabera, ala ja sartu garen besteen ozeanoan, murgilduta ote gabiltzan. Eratzen, oiturak ez aldira geratzen, ala bazen, ala ez bazen, ez eskaita ez fazen, ez dut esku librerik galtzen. Eta zein da gaurko bideak nora eramango baitu ze tesitara, akaso ez garela hain... Tesirik ez dakazu? Ni ez naiz nik iritzia dut nerea. Baina ez gustatzen, nahiago izaten dut gauzak mai gainean jarri, datuak mai gainean jarri, eta gero nork bere konklusioak atera ditzala. Aurreko saio hauetan aritu ginen Indo-Europar zirien inguruan, gure egunerokoan zoden zirien inguruan, eta uste dut gaur giro horretan jarraituko dugula. Bide beretik. Neurri batean gure Indo-Europartasun edo gure aurre Indo-Europartasun horien mitoen ez dakit, giroan, zenbateraino garen bat edo beste, tesirik ez daukagu beraz, eta hemen mai gainean plazaratuko ditugu hainbat gai edo. Nik partikularki badut tesia gure Indo-Europar aurreko izate horretatik gerota gutxiago daukagula. Gero eta urrutiago gabiltzala, ezta? Eta gainea, jendeari bosta jola zaiola. Agian ez dulako ezagutzen, esan nahi dut. Jendeari bosta jola zaio, egunerokoan erakusten du, eta pixkana, eredu Indo-Europarretan gerota murgilduago gabiltza. Beste kontu bada, agian, hori horrela dala esan da, eta hori horrela dala azalduta, agian jendeari etzaio hainbeste gustatuko, eta balio izango du, gogo eta pixkat egiteko, eta zenbaitetan, aurrera xamar joandako bideetan atzera egiteko, eta beste bideak topatzeko, ez da. Baina, oharkabean, nire iritzia da buru belarrikoa zela bide horretan, eta jendea, bosta jola zaiola, agian ohartz ez dalako.
Hori da ikusi beharrekoa, edo bosta jola zaiola, pues bosta jola zaiolako, baita hartuta gero, hori, bueno, azkenian herriak bideo bat hartzen du, eta bueno, pues bideo horretan barrena egingo du, edo ez du egingo, hori ez dagokigu guri erabakitzea, baina, bueno, bai, gauzak azaltzea, eta erreferente batzuk jartzea gogoetarako, ez da? Argia pizturik lo egiten dut, ze balisturik ez dut gastatzen, gainbera egitean dau bat osatzen, dute goizbik jakin nahi nuke noiztik begiratzen, nauten goitik behera hemendik goitinik hautatzen dut soilik. Bueno, dena den, hau da gai potoloa esango dugu, ezta? Duela 15 eguneko bidetik biden ari heltzen diona. Baina duela 15 egun beste gogoeta bat geratu zen hemen mai gainean. Begila esan pixka bote prontoan atera zana, eta gero buelta batzuk eman da, gogoeta zen, nun edo zenbat esparru daude, edo zein esparrutan, da garrantzitsua gaur egun, 2022an euskeraz ondo jardutea. Egia da. Sozialki, esan nahi dut, zein esparru sozialean, ez da esaten ja profesionala, zetik esparru profesionala, bueno, kazetaritzan esate baterako, ondo moldatu behar zara, ez da, edo euskal filologia irakaslea izateko, baina ez, gizartean nik uste eta gogoeta oso importantea dela, zen euskararen etorkizunarekin zeharo eta ezin estuago lotua doalako, ezta? Zein esparrutan, bizitza sozialaren zein esparrutan, garrantzitsua da euskaraz ondo jardutea, zure burua ondo adieraztea eta dotore hitz egitea. Ben Juan Ignaziok ekarri nahi digu bi astez behin Twitterren egoten den eztabaida. Zer nahiago duzu, mediku ona edo euskara hitz egiten duen medikua? Bueno, nik nire Facebooken pribatutasunean hori bera egin nuen, baina beste zea batean, ez da? Zer da hobe, botilero ona edo botilero euskalduna? Badugu joera euskararen aurkako salaketak beti izateko osakidetza, eroski, edo ez dakize, baina aldamenekoak egiten duenean isil-isilik gehatzen geha mugerrik bezala. Txintik esan gabe, bueno, nik hori plazaratzen dut tartekan ere. Tarteka, zoritxarrez maizegi, zer da hobe, konfiantzazko botileroa, ala botilero euskalduna. Zetik hori, larun batero eta igandero kasik ikusten dugu, hau ez zegoen gidoian. Baina gidoiarekin alako lotura badu ez, ze esparrutan, ze eremutan da garrantzitsuak gaur egun euskeraz ondo jardutea. Eta esango bagenu bide hortatik da hori da nire irudipena, ez da, Frankoren garaian hobeto gendela? Badakizu lenguan... Eta esaten dut hau Elizaren kontuagatik. 1970an, data bat jartzeagatikan, euskaraz ondo egitea, prestigio izugarrizko gauza bat zan gure artean. Izugarrizkoa. Jendea, mezetara joatezan, meza bizitza sozialaren oso parte importantea zan, eta han, Frantziskotarrak beren xarmoietan, eta zean, eta jende joatezan, xarmoilaria zeinen dotore itzeitezun, bazegoen, euskeraz ondo itzeitearen inguruko, alako, borbor sozial bat, ez da? Gaur baldaolakorik? Eta oso tristea ez alda, esatea Franko garaian nobezo gendela orain baino. Alarma guztia piztu dira, Bai. Naiz irratian zarete, bigarren kafean, bai? Baina, lenguan nik esan nun, lagun batek esaten duela, beste garai bateko lagun batek, Frankoren kontra hobeto bizi ginela. Esaten zutela tarteka broma moduan, aspaldiko kontua dira. Gaur honekin ari gara, ez da egit irrati honek zen norantza edo zen nora ez daraman, baina zure galdera erantzun da, ez dakit, inguru batzutan akaso bai, euskal kulturaren inguruan eta gabiltzanok, miresten dugu norbait entzuten dugunean euskeraz jator, errex, aberats, ondo, aski euskal kulturaren inguruan gabiltzanak ez gara inbeste. Giro horietan,
Duela bi aste irakurle taldeak aipatu genituen, hori hortikan etorri izan, ez da? Bueno, Nez guatzen ondiz etorren. Bai, hori izango litzateke, esparru bat nun euskeraz ondo aitzea. Bueno, ezinbestekoa da, ez da? Olako talde batean sartuta daun jendea, saiatuko da, garai batean egitezana, irakurtzen, eta erabiltze ez dituen hitz berriak ere sartzen, edo berriak esan nahi dute, bere diskurtsoa, bere mintzabidea berasten, hobeto, okerrago, baina behar hori sentitzea, edo, zenbat euskaldunak sentitzen du behar hori? Gaur egun, 2022. Zenbat esparruk bultzatzen du horretara, zeren ez da autopertsonala baino, gizartean zenbat esparru sozialek bultzatzen dute edo sortzen dute behar hori. Eta hori, hizkuntzaren iraupenarekin, esaten dugun bezala, ezin estuago lotuta dago, ez da? Bueno, nik uste badala gogoetarako puntu bat. Darigu, baina uzten bat digu, hemen maitasuna adidu, barkatu arreba badakito pera ditugula gure plangintzan. Hor nabil buruari bueltaka, baina zaite errasigi bururatzen horrelako inguru bat, alegia ez daukate erantzun oso argirik galdera horri erantzuteko. Sortu berren gaude ez badaude. Mama, joan zineten bana, itzuli nahi dutzuen gana, ta usu dolu dut garai batzuk aur gisa bizi izana, mila esker etorkizuna eta barkatu iragana, barkamena eskertzen da neta. Dena den, helduko diogu Ari Potoloari, Ari nagusiari, ez da? Utzi alde batera euskaldun jendea, zenbateraino euskaldunak ditugun gaur egun, edo bizigaran gaur egun gure eredu propioen arabera, ez da? Eredu propioaren arabera bizitzeak kultur sorpen bat dakar berarekin, pentsatzen baldin badugu, gaur egun oraindik gure topikoen artean edo kanpotarrei esaten diegun edo erakusten diegun gauzen artean, beti gabiltza gure berezitasunakin, ez da? Gu baditugu gure herri kirolak munduan beste inon ez daudenak, gu baditugu gure bestelako kirolak munduan beste inon ez daudenak, edo baldin badaude gure eskutik zabaldu direnak, dala pilota, bere aldaera guztiekin, hortxe dauzkagu gure herri arteko estropadak, udan, halako giroa sortzen dutenak, badugu bertsolaritza kulturaren munduan, beste tokitan ere zehoze badena, baina ez hemen ainago indarrez, eta bar, ez da, badugu hori. Pixka bat gogoeta egiten baldin badugu, hori guztia, arbasoen gandik jasotako erentzia da. Erentzia jaten ari gara, baina guk gure ondorengoi usteko, ez dakit, eredu horretatik ezer uzten ari ote garen. Ni ezezkoan nago, gehien bat ezezkoan nago, ez da? Eta gure kultur eredu nagusietako bat, euskerazko kultur eredu nagusietakoa, telebista dena, justu daukagu beste muturrean. Justu daukagu telebostari begira, txan genuen telebosta zergatik esaten genuen, ez da? Telebostari begira, ze kopiatu, Espainiko telebistaren sukurtsal bat bihurtuta. Ordu nahi, harrigarri xamarri egiten zait, zatik hor dabilen jendea esango dugu gero oso arro erakusten dituela gure berezitasunak, eta ez dakit ez gogoeta egiten berezitasunak izateko eta berezitasunak ekoizten segitzeko, ezin dezula bestearen sukurtsala bezala zure burua jarri. Saiatu behar zarela zure gauzak egiten, utzi alde batera euskaldun jendea, esaldi hori eta pertzepzio hori eta jarrera hori pixka bat indarrean jartzen, eta hortikan ez dut ikusten ezer edo ezer gutxi, benetan. Eta badak ezkagarria. Eta telebista aitatu dut, telebista dalako, esango dugu, nagusia, ez da, hemengo kultur erakunde nagusia. Baina, gero, bada ere, kulturarlo guztietatikan, hasi musikatik, segi literaturatik, eta zenbateraino eredu hori badagoen, eta zenbateraino ikusten dugun gure burua besteen sukurtsal bezala, gu ez gauza bagina bezala, hau egiteko edo beste egiteko, eta beti besteen atzetik, besteen
ereduen kopia gintzan, zenbateraino ezote gabiltzan, ez da, txikia garelako, zea garelako, baina de Montrelen hori txikiak ziren. Eta makina bat gauza egin zuten, bakarrik beste ikuspuntu horretan jarrita zeudelako. Utzi alde batera euskaldun jendea. Aipatu dituzun eragina betan Juan Ignacio entzuleak norbaitek pentsalezake. Bai, lehen hau, baina gaur egun noski mundu globalizatuan, zenolako influentziak, mundu mailako, baina esango nuke hor, badugula beste akatxe berezko bat, eta da, mundu mailari begiratu ez, kultura anglosajoi nordiko edota ez dakit zeini ez diogula begiratzen. Espainiako kulturari begiratzen diogula, erabat, eta hor dagoela nortasun falta horren edo ez gauza aipatu duzun izakera horren akatsik nagusiena. Euskaldun askoren nazioarteko referentzi bakarra, mundura begiratzeko leio bakarra Espainietik pasatzen da, eta espainoletik pasatzen da, hoi horrela da. Baina nik esango nuke, nik uste dut jendeari ja burutikan pasare etzaiola egiten zerbait hemen egin daitekenik bertako sustraietatik abiatuta eta beste zerbaiten kopia izan gabe. Nik uste ja burutikan pasare, bueno, neurri handi batean, eta badaki udana erlatiboa dela, izango da, eta nik uste badirela ereduak, ez dakit, utzi alde batera euskaldun jende horrekin betetzen dutena, esango nu ez dakit ni, hola, bote prontoan, Joseba Tapia bat, agian hor sartuko nuke, ez da? Pixka bat, ikuspuntu horretan, oraindik pixka bat kakotuta edo dagoen adibide bezala, ez da? Baina, ez die ugari, benetan ez die ugari. Horrekin lotuta, lehen, guain bi astere aitatu gendun, historia eta taldea, historia versus taldea, ez da? Bueno, horrekin lotuta, gu guztion bizitzarako ereduak, nundik handatoz, ez da? Ze pentsatzen ari gara? Arrexe beitiaren etxe txuritxo aitzin polit bat laua izan diren erdian, antxe bizi naiz pakian, ala, kristalezko sapaia utzi behar dugu, administrazio kontseiluko presidenteak gizonezko gaina ez daudelako emakumezkoak, ezta? Eta produzitu behar ditugu Margaret Thatcher eta gehiago, eta ez dakit izena aztu zaila, nola, botin... Ana Botin gehiago, Bueno, oidanak die, norbe bizitzan planteatzen ditun helburuak, eta helburu horiek sortzen dira eredu batzutatik. Bueno, bakarrik hortxe gogoetarako zea bezala uzten dago, ezta? Zenbatek planteatzen du gaur bere bizitza, bere taldearen alde lan egiteko, eta bere taldea famatzeko. Uste din horrez, ez dakit bakarren bat gatuko den. Uste doi agian azken euskaldun ele bakarrerekin bukatuko zala. Hor taldea aipatzen dezunean... Nahi duzuna, esan nahi dut, taldearen definizioan noski aktualizatu inberko litzateke. Ezin du izan ez ni eskurraren izena edo bidaniren izena goratzeko lan egiten dut. Hori, eun urte, bai. Ez, baina hori nolabait moldatu, gaurkotu, zehatu, eta esan ez nik. Baina talde, etniko, kultural, horren giroan ari zara, taldea zait. Talde, ez dakit. Taldearen definizio, seguru asko, gure inguru giroa aldatzen da heinean, aldatzen joan beharko dugu, eskema bizirik irautea posible izango bada. Talde baten barruan zure burua ikusi eta hor realizatu gaur esaten dan bezala, ezta? Bueno, hortxe gehatzen da, ereduak hortxe daude, Euskal Gentilaroko bidetik datorrena eta Indo-Europar bidetik datorrena, norbeak egin dezala gogo eta zein eredutan dabilen murgilduta.
Eta gero ja, lokatzetan ja, belarritaino sartzeko, hor badago gauza bat nik kezkatzen nagoena, eta da, ekintza politikoaren inguruan daramagun bidea, ez da. Bueno, leheno atxatu bendun euskararen aldeko manifestazioa Iruñan egintzana eta irakurle taldeen arteko kontraste hori, ez da. Bitarte honetan, bi aste hauetan oso polit bat egon da hau ilustratzeko ere, bai da zenbat manifa egin dien, atera pankarta, atera argazkiak egin gorde pankarta eta gozen basorti batzuk hartzera, holako zenbat, ez da. Eta hoen dala gutxi egin da, Afrikar batzuk iparraldera pasatzeko ekintza bat. Bueno, horrek erakusten du oso ondo kontrastea. Hori da lan bat egitea. Hori da pentsatzen jarri zerbait egin, ez eskatu, zerbait egin. Zure esku dagoen zerbait egin. Beida, hau egin dezakegu eta tipo hauek pasa behar ditugu iparraldea, gero ja Frantzian sartu eta bere bidea egin dezaten, hori nahi dute, polizia da bera guzten duna, baina baditugu baliabide batzuk, montatzen dago hemen patxanga hau, eta patxangaren zeakin, pasa iken ditugu, hori da. Hori da, gentilaroko bidetik datorren enfokea, ez da? Eta bestea ja, geota letaniaren antza hundigo hartzen duten beste horiek, zertara, inora ez dara matenak eta ezagit nola esango nuke, antzutasun batean murgiltzen gaituztenak eta okerrena zerbait egitearen pertzepzioarekin azaltzen direnak, ez da? Ez dakit esplikatzen nahi zen. Bai. Lokatza astintzen ari zara, baina azaldu duzu behar bezala. Bai, ez, okerrena ez da, gauza bate, bueno, esaten genduna ez da, zure esku ez dagoen gauzetan zentratzea, hori ja ez da ona. Batzutan erremedioi gabe, zure esku ez dagoelako, baina horietan bakarri zentratzea. Eta gero, okerrena da, horietan zentratu eta zerbait egin duzuneko impresioekin ateratzea. Hostia, ez dezu zerrein? Ni kezkagarrina niretzat hori da. Hori eginda gero, zerbait egin duzunako impresioekin geratzea. Eta pasagea urte gutxitan, edo pasatzen ari gara, garai batean esatezan, pertsona bat hiltzezanean, ez da horri asko behiratu bertzaio ikusteko ze balio dauden gizartean, zer dan ondo ikusia dagoen eta ze tipo langile, beti lanien, hau ikin, ontan sartu eta beti lanien. Eta oain pasagea langile eredutik, gentilarotik datorrena, borrokalari eredura. Kontxo, borrokalari nondik handator? Nondi dator? Ez dakigu? Indoropar eredutik, langile, lanaren eredua eta borrokaren eredua. Bueno, hori pixkana, permeatzen, ari da, zorretaino sartzen ari zaigu, eta, joan azteko, patxanga olako gehiago behar ditugu, eraginkorrak, benetan eraginkorrak dienak, gure esku daudenak, hor, gehiago jarri behar dugu nik uste, eta azentua hortan, aktivismoak gehiago hartu behar du bide hori, zati bestea, azkenian, aktivismoa baino, pasibismoa bihurtzeko arriskoa du. Eskatu, beti gure esku ez dagoenari begiratu, eta gure frustrazioekin segitu, ezin degulako ezer egin, bakarrik atera, builain, eta geho, pankarta bildu eta etxea. Ez, begiratu beharra dago, aktivismoa izan behar du aktivismoa, ekintzatik datorrena, eta ekin egin behar zaio, eta gure esku dagoenari, gehiago begiratu. Batzutan agian izango da, itxura apalagokoa, pertsona hori zein dute, 7 Afrikar pasa dituzte, beste aldea. Bueno, jode, ez da, horrek ez du mundua konpontzen, baina mundua konpontzeari begira da honak, segura asko ez du azkenean ezer konpontzen, eta gaina 7 horiek pasagabe uzten ditu. Bai, eta badago 7 pertsona horiek pasatzean ere ikonikotik. Bestelako eraldaketa batzuk sortuko ditu nahi gabe ere, ekintza posibilistago edo errentagarriago horrek. Zure esku daudenak. Hor nik uste, badugula gure politika egintzan, enfoke hori bistatik ez galtzea. Arazo horren gainean pixkat gogoetaren fokoa jartzeko premia.
Astindu ditu, lokatzak, zertxo bait behintzat, Juan Ignacio Aratxuagak, eta tira, hausnarketa batzutara eraman gaitu, tesirik ez, baina, bueno, plazaratu dituenekin, norberak tesiren bat ere osatzeko gaitasuna izango du etxetik. Atxaleko 6ak bueltan, Juan Ignacio Aratxuaga, mila esker, eta uste dut, oraindik 2 aste barru konponduko dugula nola bait, zera logistikori. Kontziliazio arazokin. Bai, tira, baina moldatuko du, nola bait. Eta bestela, entzulen aurrean, iraiera arteko agurra botako dizuegu. Ezpada, ondo pasa uda, 28an edo elkar ikusten badu ondo, eta bestela, iraitik aurrera ere izango duzu Juan Ignacio Aratxuagaren, hausnarketa hauekin gozatzen jarraitzeko aukera. Juan Ignacio, eskerrik asko. Zuek. Entzuten aritu gara, batean Odei Barrosoren musika, azken txampa honetan Rory Gallagherrena gaurko egunez zendu zen, blues elektrikoaren adibide argienetako bat, 70ko hamarkadako gitar jole eta bluesero handietakoa, Taste taldearekin arituta gero, bakarkako bideari heldu eta zuzeneko honek, Live Europe diskonek ondo biltzen du, haren esentzia hori, justu bakarkako bideari heltzen zion horretan, gazte hiltzen, Rory Gallagher 47 urte zituela, 1985an, gorko egunez, haren musikarekin eta haren bluesarekin agurtuko dugu gorko saioa, Julen Goikoetxea horbe gozo, segi ondo eta datorren aste arte erarte. Ondo izan, eskerrik asko. Goiuri ez izarandia, lotara. A tope. Festara. Bihar arte zuri. Bihar arte. Eta zuei entzule plazar baduzu behintzat, bihar arratsaldeko 4etan hementsi izango gara, bigarren kafean, naiz irratian, orain, arian informazio guztia. Keep calm and bigarren kafea.